Oinez batzuk eta garraio publikoan besteak, goizean goiz hasi da jendea Begoñara heltzen. Txondiketik etor gara oinez. Algortatek, atera gara 7:00 aldera. Ama Birjinaren eguna data, bizkaitarrak Begoñara joan dira, hari omenaldia egitera. A ver, yo 4 o 5 años y llevo viniendo. Sí. Cosas de la vida que te pasan y dices, bueno, pues aquí. Porque es guay. Eta esan, bertaratu direnei, etzaie edaria edo janaria falta. Tradizio hori jarraituz, erromes bakoitzak bere eskaerak egin dizkio Ama Birjinari. Eta lehenengoz, Bilboko alkate Iñaki Azkunak bere nahiak adierazi dizkio. Alkateren desirak bi izan dira. Krisi ekonomikoa bukatzea eta etak indarkeria utzi dezala. Lagundu herri honi violentziak amaiera ikus dezan, bakean eta askatasunean bizi gaitezen, urte asko daramatzago gezki sufritzen. Datu aipagarri bat, hasiera batean, bildukoak ez ziren joateko, baina azkenean ordezkari bat agertu da. Hori bai, ez da eleskizunera joan.